Nor pentsetan dozu izango dala? Lehen mailako arretako mediku familia naiz eta Gatikan lan egiten dut. Orain dela 5 urte etorri nintzen eta hemen nago. Euskaraldira emango dut izena, euskaraz hitz egitera bultzatzeko ideia oso nahi. Euskararen aldetik, nik uste dut Gatikan egoera kaskarrean dagoela uste dut. Gero eta gehiago ikasten da, baina gero eta gutxiago hitz egiten da. Nire uste. Igual, ez dakiz, zaharrenak dakite bizkaieraz eta euskaldun berriak batuak. Eta batzuetan ez gara elkar ulertzen. Ideia hori gero eta gutxiago praktikatzea hizkuntz bat penagarria da, benetan. Azkenean galduko da. Lantzen ez badugu, zerbait lantzen ez badugu, azkenean galtzen da. Nabaritzen denez, belarri prest txapa aukeratuko dut. Zergatik ulertzen dut, baina gero praktikatzea edo erabiltzea zaila egiten zait. Baina horregatik egingo dut. Eredu gisa niri kostatzen bazait, baina hala ere zailatzen banaiz, denok egin.